prezio handie, oso handie duki, gero eta gorago doa, eta gero eta gorago, ez dakit zelan amaitukun. Garesti horixe da arrandegietan gehien entzuten den hitza. Como la nécora o el percebe, se ha notado una barbaridad. Pues igual te hablo de 10 euros en kilo. Lanpernak eta nekorak ez ezik, miserak ere gora egindu aste honetan. 5 euro garestitu da. Zigala izoztuak 22 balio zuen gaur 8 eta orain 24 euro eta freskoa berriz 50 eurotan dago. Tarifako bisigua 32 eurotan joan den astean, orain 45ean eta lupia berriz 16 euro eta 80 sentimotik 32 eurora igo da. Atzo berkeotoi gaur gaztio, pero moldatuen behazu. Kontsumitzaileak eskatuta daude, gainera astelenean okerrera egin dezake. Zelan dagoen itsasoa, hori ikusi behar da, klaro, ez da, zema sartzen dan, eta, klaro, gero eta gutxiago sartzen bada, garestea gongo da. Dudari gabe, arraina eta mariskoa dira, egun hauetan gehien garestitzen direnak, haragiak aldiz bere horretan jarraitzen du. Keba, igual gabiz. Nitzako merke dagoa ja, zinde karo saldute. Hain ohikoak diren arkume eta antxumea ere ez dira asko garestitu. Arkumea aste honetan 2 euro igo da eta antxumea berriz 1. Dena dela, egunotan ez da erraza otarra betetzea eta batzuek diote erdiarekin konformatu beharko dutela. Ez norberako den guzti, ez da jegetan da, ez da jegetan. Asko igutzen daut, ezin de.